agur Euskal Herriari? Bai, azken bost urte izan dira afizionatu mailan Euskaldunak eta lehendakari korritzen, eta gustora azkeneko podiuma lortzakin. Nola, junda gaurkoa, hain gutxi separatzen podiumak, oegi zaude alin, baina borrokatu izan da, taldeak ondo borrokatu du gaurkoa. Nik uste ondo korritu duela ez, lo único indarrangatik idazi gutela, eta hori gertatzen denen gutxi da egiteik. Eta pertsonalki nik sentsazio oso txarra eduki ditu, nik uste portu danetan geratzen nijola, baina azkenen guraso, kama, kuadriako eta hola ikusitute hemen, guriatan etorriala azkenik ustea ze azkena zen etxetik angertu, eta azkenen ez dakit nondik anateaten indarra azkeneko barbari hortan, eta gero esprinen hirugarren postua lortu dut. Nola jundira azkeneko kilometroak zezu atzetik aurrera egin dezu, iesaldira iritzezea, eta gero lehia hori nola junda? Azkenen beti nik uste klabe izan dela lasterketa oson zehar aurretik anjutea, pelotoien oso azkar igotzen zian Liernik, oso azkar, eta azkenen nik uste eskapan junda Liernie mantxego igotzea zehola, eta azkenen hor asko gordetzen eta normalen hori esaten dena aurretik anjutea mentzea kontrapie jutea baino bastante hobetoa, eta nik uste behin ja bigarren eta hirugarren bueltan artean uste izan dela aurrea sartza lortu izan dut, eta hortikan aurrera gustora, baina lehenengo bitan oso gaizki pasau dut. Zorenak. Zuri.